Gaueko 11:41 Argentina izango da gizonezkoen futboleko munduko txapelketako bigarren finalista. 1-2 irabazi dio Ingalaterrari Atlantan, Estatu Batuetan, eta Lionel Scalonik zuzentzen duen taldeak bigarren finala jarraian jokatuko du munduko txapelketan, eta azken 4 edizioetatik 3 izango da finalean. Ez da makala izan Argentinak gaur egin duena. Benetan epikoa izan daitekela esan daiteke. Izan ere Ingalaterrak norgehiagoka kontrolpean eduki du ia une oro, baina Argentinak beste espiritua dauka, jokalari sekulako jokalariak dauzka, baina ez kalitate aldetik baita ere, baizik eta bihotz aldetik eta azkenera arte borrokatzen duten jokalariak dauzkate, eta egin batean horregatik ere irabazi dute. Gogoratuko du batetik Ingalaterrak 1-2 irabazi ziola Norvegiari, eta Argentinak 3-1 Suitzari luzapenean kosta zitzaion, Scaloniren taldeari Suitzari irabaztea. Horri korrela, Thomas Tuchelek eta Lionel Scalonik honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Ingalaterran Pickford izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Jamesek jokatu eskuinetik, Spencek ezkerretik, Way eta Stones izan dira atzealdearen erdialdean, Riceek eta Andersonei jokatu dute Euskarri Bikoitzean, Jude Bellingham izan da erdipuntan, eskuinetik Rogersei jokatu, ezkerretik Gordonek, eta puntan kapitaina Harry Kane izan da. Argentina berriz 4-2-3 bateko sistema ezarri du baita ere, 4-3-3koa gehiago behar bada, Dibu Martinez izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Molinak jokatu du eskuinetik, Tagliaficok ezkerretik, Lisandro Martinez eta Cuti Romero izan dira atzealdearen erdialdean, Leandro Paredesek, McAllisterrek eta Enzo Fernandezek osatu dute zelai erdia, eskuinetik Giuliano Simeone izan da, ezkerretik Julian Alvarez, eta puntan, baina zelaiko gune guztietan ohiko moduan ibiliz, kapitaina izarra Leo Messi izan da. Eta Ismail Elfat izan da epaia, Marco Di Bellok lagundu dio barrean, oroar partida oso ongi kudeatu du izan ere, eta honekin hasi behar dugu analisia, partida beroa izan da hasieratik, espero zen, badakigu gainera historikoki Argentina eta Ingalaterraren artean badagoela nolabaiteko gatazka hori, ez da, Maradonaren 1986ko jainkoaren esku hori, eta historiak badaude, eta horregatik horiek bai Ingalaterrakoek eta baita Argentinakoek ere bihotzean daramatzate, askotan entzun dituzten historiak izan dira, eta hasieratik norgehiagoka beroa izango zela aurre ikusita zegoen. Bi taldeak ikusi da, baloiaren jabetza eduki nahi zutela eta jokoa eraikitzen sortu nahi zutela arriskua. Behar bada Ingalaterrari lehenengo zatian egaletatik eta apur bat errei horien abiadura eta izkin egiteko desberdintasuna markatzeko falta hori edo sumatu du, behar bada Thomas Tuchelek zuzendutako taldeak, eta hor partida hasieran ere pare bat 3 aldiz jokalariak muturtu dira elkarrekin, eta egia esan, hor ikusten zenez, epaileak oso zeregin garrantzitsua izango zuela gaurko norgehiagokan, batetik noski falten eta baremo hori jartzeko, eta bestetik jokalaria muturtzen zirenean, ahalik eta modurik egokienean, aldentzeko elkarrengandik eta futbolean fokua edo erdigunea jartzeko. Lehenengo zatian ez da apenas aukerarik izan, egia esan bi taldeek zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera ez dute asmatu. Argentina saiatu da, Lionel Messi, ohiko moduan leku guztietan egonda, bai erdikaldean, bai eskuinaldean, eta saiatu da hor erdiraketaren bat edo beste egiten, baina oroar arrakastari gabe. Ingalaterran ere ikusi ditugu hegaletako jokalariak arriskua sortzen,
edo sortu nahian alboko marra bilatuz, baina ez dute lortu lehenengo zati horretan, esan behar da atzealdeko jokalariak ere fin ibili direla, eta bigarren zatian erreakzionatu beharra zeukaten, eta bigarren zati hasiera hain ona izan ezpada ere, 55. minutuan Anthony Gordonek Morgan Rogersen erdiraketa baten ondoren ongi irabazi dio Argentinako atzelariari postua, eta Bartzelonak fitxatu berri duen erasoko jokalariak bat eta hutsekoa egin du. Ingalaterrarentzat oso albiste onak ziren, batez ere lehenengo zatia itxia izan dela eta aukera gutxikoa izan dela ikusita, bigarren zatiko 10. minutuan jada aurretik jartzea funtsezkoa zen, eta horri erreakzio bat emateko aldaketa hirukoitza egin du kasu honetan Lionel Scaloni. Aldaketa bat egin du lehenengo, Nike González, Leandro Paredesen ordez, eta ondoren 3 aldaketa egin ditu, Otamendi, Montiel eta De Paul atera ditu. Eta, nik uste hor ikusi duela batetik Montielekin taldea erasokorrago, eta gainera Montiel Nahuel Molina baino hobeto moldatzen da, batez ere atzerakako karga horietan, eta itzultzerako garaian hor hobeto moldatzen da Montiel Molina baino. Otamendik ere behar bada fisiko eta esperientzi gehiago eman ziezaioken, eta Rodrigo De Paulek beste horren beste, Juliano gutxiari baitzen sortzen. Juliano badakigu jokalari oso ona dela, oso azkarra, grina handikoa, baina gaur ez du espero zen hori sortu, ez ditu espero ziren abaguneak sortu, eta horregatik De Paul atera du, zelai erdian ere apur bat jokoa kontrolatu edukitzeko. Konsa atera du Gordonen ordez, egia esan ikusi da Thomas Tuchelek ez du asmatu aldaketekin, egia esan jada bere deialdia nahiko kritikatua izan zen bere momentuan, egia esan, eta gaur ikusia ez duela asmatu, eta horri esein dio partidak, Konsa atera duenean 72. minutuan, ondoren Argentinak abagune bat baino gehiago izan du, Pickfordek ere eskua behin baino gehiagotan atera behar izan du, McAllisterrek 76. minutuan zutoinera bidali du baloia, eta hor gainera Reece James min hartu du, ondorioz Barne eta O'Reilly atera ditu, hemen ere ez du asmatu aldaketekin, eta hurrengo jokaldian, 85. minutuan, Leo Messik Enzo Fernandezi eman dio baloia, ez zuen nik uste Ingalaterrako inork espero, eta apur baldo harrapatu du atzealdea, izan ere inor ez da Enzo Fernandezen bila joan, jakinda jokalari honek zeinen ongi ematen dion baloiari areaz kanpotik, baina ez da inor joan, eta Enzo Fernandezek gol bikaina erdietsi du, Jordan Pickfordek ez du ezertxo ere egiterik izan, banakoa ezarri du emozioa nagusi Atlantan, eta Argentina Morales gainezka, batetik banakoa sartu delako, eta bestetik norgehiagokaren fase horretarako dominatzen ari zelako. Ingalaterra azkarregi sartu da atzean, eta horrekin gero odolkiak ordainetan izan ditu azkarregi sartu delako atzean, eta 82. minutuan Messik egindako erdiraketa, Lautarok buruz bikain errematatu, eta hortxe amaitu da partida, Ingalaterrak ondoren ez du abagune garbirik izan, Argentinak esan dugun bezala, bideo hasieran esan dugun bezala, bihotzarekin jokatu du, azkenera arte sinetxi egin du, eta garaipen epikoa lortu du, azken 4 edizioetatik, 3 munduko txapelketako finalean egoteko. Ez da meritu makala, eta hemen izen bat aipatu beharra dago, 2 izen, bata Lionel Scaloni, aurrekoan ere berak irabazi zuen, bera Argentinako selekzioaren ardura hartu zuenetik Argentinak beste irudi bat erakutsi du, egia da generazio ona ere etorri zaiola, eta hori belaunaldi ona etortzeak beti fruituak ematen ditu, edo fruituak errazago hazten dira edo sortzen dira,
eta gainera joko aldetik ere grina, arima, ez, hori lortu du eskalonik, eta bestea Lionel Messi. 39 urte, Rosarioko jokalariak, eta bere munduko txapelketako 3. finala jokatuko. Inoizko jokalaririk onenaren aurrean gaudela ez dago inolako zalantzarik, Leo Messi hitz egiten dugunean, urteak dira, izango ditu txakalaldiak, baina beti momentu garrantzitsuetan hor egonda, eta orain ere hor dago. 2 pase berak eman ditu, eta Argentina munduko txapelketako finalean da berriro. Eta horixe esan beharrekoa, igandean jokatuko da finala, oker ez baldin banago behintzat New Yorken izango da, eta bertan Espainia eta Argentina izango dira. Zoko norgehiagokaren analisia etzen uten izan, arrazoi logikoak tarteko, eta ikusiko du, larun batean atarikoa izango duzue, eta igandean dena ondo bidean, finalaren analisia baita ere. Gogoratu beraz, Ingalaterrak 1, Argentinak 2 Atlantan.